Azken batean, kutxabanken inguruan, esan bezala azken aldian izaten ari dian gertaerak, eta mugimenduak oso agerian uzten ari dira EAJaren helburuak zeintzuk diran euskal finantza sistema bat egonkortzeko garaian. EAJak eta PPek lotu zuten akordioak bere garaian parez pare ireki zituen kutxabanken privatizatzeko aukerak, eta orain Mario Fernandez Gatzagaetxebarria sailburuaren babesarekin oski argudio faltsuak erabiltzen ari da beste aukerarik ez dagoela etengabe erakutsi nahian. Batez ere bidira, Mario Fernandez erabiltzen ari dan etengabeko gezurren gune hori. Batetikan privatizazioa saihestezina dela, eta hori behartzen duen arau legala dagoela aipatzen ari da, eta privatizazioak bakarrik salba dezakela kutxen gizartegintza eta obra soziala beraz, bai? Horretan ari dira. Agerikoa da EAJak eta PPek PSEen laguntzarekin obra sozialaren arrasto guztiak ezabatu nahi dituela kutxabanketik. Eta era horretara bere etorkizunarentzat funtsezkoa den finantza tresna kendu nahi diote euskal jendarteari. Horregatik, gaindiezinak diren bi marragorri jartzen ditugu Euskal Herria Bildutik. Privatizazioari eta obra sozialaren desmantelamenduari ezezko borobila eman nahi diogu. Azken batean bi hauek izan direlako gainea euskal kutxen eta beraz kutxabanken izateko arrazoi nagusiak. Kutxabanken privatizazioa lortzeko administrazio kontseilua kontrolpean izatea behartzuten, bai alderdi popularrak eta baien EAJak. Horrela, legiltzarrean elkarrekin kutxen legea aurrera ateratzea lortu ostean, administrazio kontseiluko kide kopurua beraien artean banatu zituzten. Helburu bakar batekin, eredu oso konkretu bat gauzatzeko finantza sistema honi dagokionean. Hemen azken batean eredu talkesari gelako, eta hori nabarmen argi utzi nahi dugu. Kontua izan behar da, kutxe lege horren helburua zela udalek beraz kutxetan eta beraz kutxabanken zuten kontrol publikoa murriztea. Kontrol publikoak bermatuko baitu azken batean edozein gunetan eta zeresanik ez finantza entitate batean gauzak nola egiten dien, jendartearekiko lotura nola gauzatzen den, uin industrialarekiko babesa bermatzen den hori guztia bideratzen dolako. Kontrol publikoa desagertarazi nahi dan horretan, horri guztiari ere uko egin nahi diote. Horrela, egun bizi dugun egoera aztertzerakoan, argi eta garbi utzi behar da kutxabank egun banku badela, jakina. Baina bere akzioen jabeak hiru kutxak direla. Beste dozein bankurekin parekatzean EAJak eta PPek helburu bezala dute azken batean privatizazioari bidea irekitzea, euskal enpresetan dituzten akzioak atzerriko kapitalari saltzen joatea, eta izandako helburu sozial eta publikoak baztertzea. Naiz eta borondate politikoarekin honi guztiari aurre egindakiok egun. Baina horretarako borondate politikoa behar da, eta horretarako beste eredu baten aldeko autua egin behar da. Horregatik handiogu berriro ere, eredu talka baten aurrean gaudela. Bestalde, gezur borobila da, Europako Batasunak kutxak privatizatzeko agindua eman duenik, gomendioa baino ez du eman, gomendio bat da. Egia da ordea, PPek eta EAJak banku fundazioen legea onartu zutela, eta horretan bai zehazten da, fundazioek beren akzioen bataz besteko bat derrigorrean saldu behar dutela. Akordio ilun, etengabeko informazio desberdinak ematen ari dielako honen gauzapenari dagokionean, eta sekretu, oain arte, ezpaita honen berri eman, horren ondorioz gainera oraindik ez dakigu zenbat diren saldu beharreko akzioen bataz bestekoak. Azkeneko astetan irakurriko zenduten Mario Fernandezek astero-astero portzentaje desberdinak aipatzen aritu dela. 107, 70, hiru kutxei zegokiola, kutxabankin orokorrean zegokiola. Beraz, saihestezina eta beharrezkoa bezala aurkezten zaigun hori, EAJak eta PPren akordio baten ondoria besterik ez da. Ez dago kutxabank privatizatzeko derrigortasunik. Dagoena da, kutxabank privatizatzeko PP eta EAJaren arteko akordio bat, PSEren laguntzarekin bideratzen ari diena, eta hori bideratzeko borondate bat.
Horren bestez, akordio hori eta lege hori alda daitezke. Are gehiago, kontuan hartzen badugu lege horrek erkidegorako aplikazioa legebiltzarreak onartu behar duela Gasteizen. Bestalde, fundazioaren eraldaketaz edo privatizazioaz hitz egiten ari dira, baina salatu behar da, beharra daukagu inork ez duela ezer azaltzen kutxen, fundazioen edo kutxabanken gaineko kontrol demokratikoa nola bermatuko den. Gaurko egunean oraindik ez dakago horren berri. Itxura guztien arabera, kontrol publiko eta sozial guztia ezabatu nahi dute. Nahi dutena egin ahal izateko eta privatizazio prozesu bat abian jartzeko. Euskal errealitate sozialitik eta ekonomikotik erabat aldentzearen helburu bakarrarekin. Obra sozialerako dirurik ez dagoela, esaten dutenean ere gezurretan ari dira. Aktibo toksikoen banku txarra deitzen duten horretan milaka milioi euro inbertitzeko dirua egon badagoelako, ta jarri delako. Espainiako finantza sistemaren estoldak garbitzeko dirua badago, zergatik ez dago dirua gastu sozialean, kulturalean edota ikerkuntzaren aldeko apustua egiteko. Zergatik ez diote usten kutxen eta kutxabanken atxikimendu sozial hori garatzeko gizarte egintza babesteari. Zergatikan honako dirurik ez dagoen bitartean, estatuko bestelako gune batzuetan dirua sartzen ari dira. Eta oraindik okerrago dena, euskal enpresetan dituen akzioak saltzen ari dira kutxabanken. Eta enpresa ertainei, autonomoei, eta kooperatibai beharrezkoa duten finantziazioa isten ari dira eta isten jarraitzeko asmoa dakate. Gainera, etxegabetzeekin aurrera jarraitzen dute, naiz eta bere garaian bide honi etengo ziotela esan zuten. Badakizute, gaur egun Hego Euskal Herrian dauden finantza entitateen artean Kutxabank dela desjabetzeekin jarraitzen duen, gogorkien jarraitzen duen finantza entitatea. Eta hipoteka kontratuetan ere IRPH indizea erabiltzen jarraitzen du, nahiz eta 2013ko azaroak batetikan bertan bera gelditzeko mandatua eta legea egon badagoen. Azken batean Euskal Herria kanik gabe geratu zen, lapurtu zutenek bere negozio propioa lehenetsi zutelako. EAJ-ak eta PP kutxabankekin gauza bera egitea ezin dugu inolaz ere onartu. Privatizazioa saihestu daiteke, eta horretarako alternatibak egon badaude. Bestelako eredu ekonomiko eta sozial justuago baterako bidea egiten lagunduko digun finantza erakundea eraikitzea da alternatiba. Eta Euskal Herria Bildutik gure eskua dagoen guztia egingo dugu hori horrela izan dadin. Gizarteari eta eragile sozial, sindikal eta politikoei izaera publiko eta sozialdun Euskal Finantza Erakundearen defensaren alde lan egiteko deia egiten diegu guztion artean beste eredu baten aldeko autua egin nahi dugulako.